Orain arte ikusitakoa. Lortu dugu nola kalkulatzen den sinuaren balioa, kosinuaren balioa eta tangentearen balioa. Eta bestetik daukagu ere Pitagorasen teorema. Gogoratu, sinuaren balioa lortzen zala aurkako katetoa alboko hipotenusarekin zatituta. Kosinua alboko katetoa hipotenusarekin zatituta eta tangentea aurkakoa albokoarekin zatituta. Gero, Pitagorasen teorema hipotenusaren karratua dala kateto karratu gehi kateto karratu. Suposatu dezagun orain hipotenusaren balioa bat dala. Horrela, lortu nahi ditugu zeintzuk diren erlazioak sinu, kosinu eta tangentearen artekoak. Hipotenusaren balioa bat izan da, orduan sinuak hartzen duen balioa izango da zeren berdina, a bat dalako. Oso gauzantzekoa gertatzen da kosinuarekin. Kosinuaren balioa izango litzateke b zatia, baina b zati bat azkenian kosinu alfak ematen du b. Tangenteak ikusten dugu hori geratuko dela aurkako katetoa albokoarekin zatituta. Pitagorasen teorematik abiatuta, idazten badugu hipotenusa berbi, orain, hipotenusaren neurria batekoa bada, idatzi beharko genduke bat berbi. Beraz, bat berbi, berdin, b berbi, gehi, c berbi. Horrela, bat berdin, b berbi, baina gogoratu b kosinuarekin bat datorrela, beraz, kosinua berbi, gehi, c sinua berbi. Orain lortu dugu oso formula garrantzitsua. Formula hori beste modu honetara idatziko dugu, parentesiak ez erabiltzeko, orain gorriz agertuko den formula hau, izango da sinu alfa berbi gehi kosinu alfa berbi berdin bat. Baina, esan dugunez, parentesiak ez idazteko, beste modu honetara agertuko da gehienetan. Sinu berbi, baina berbi hori sinuaren gainean ipinita, ez alfaren gainean, kontuz, berbi kosinuaren gainean ipinita, berdin bat. Hau oso formula garrantzitsua eta askotan erabiliko dugu. Sinua ezagututa, kosinua kalkulatzeko eta alderantziz. Laburrago idatzi daiteke eta ariketetan oso erabilgarria izaten da, S berbi gehi C berbi berdin bat ipintzea. Tangentearen kasuan, tangente esan dugu izango dela C zati B aurkako katetoa zati albokoa, baina C sinuarekin bat dator eta B kosinuarekin bat datorrenez, orduan lortzen dugun bigarren formula, hemen orain B gorriz ipiniko duguna, izango da azken hau. Tangentea izango dela sinu alfa zati kosinu alfa. Eta beste bigarren formula hau ere erabiliko dugu askotan, eta beste modu honetara bebai idatzi daiteke laburrago T berdin S zati C.